Erabateko geldialdia helburu hori eman dute sindikatu nagusiek Frantziako gobernuaren RTDen erreforma geldiarazteko greba orokorrera deitu dute gaurko, baina sektore askotan jarraipena izango du ondoko egunetan ere, hala nola garraioan eta energian ekonomia blokeatzeko ekintzak ere iragarri dituzte gainera. Era berean hezkuntza arloan 60%k greba egingo dutela aurre ikusi dute sindikatuek. Tren zerbitzuan ere eragin handia espero dute eta hegazkin asko ere bertan behera utzi dituzte. Atzo bertan hasi zituzten lehen mugimenduak garraiolariek gune logistiko eta hiri handien horniduretan eragiteko asmoarekin. Gainera hainbat unibertsitatetan blokeatzen mugimenduak abiatu dituzte. Ipar Euskal Herrian ere grebak erantzun handia izan du, behintzat oraingoz halaxe da, sindikatuen arabera besteak beste manifestazioa egin dute gaur, goizteko 10:00 Baionako geltokitik abiatuta. Enpresa bakoitzean asambleak antolatzera deitu dituzte langileak grebaren jarraikortasuna erabakitzeko. Eguerdion guztioi 12:30 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Gaurkoan aipatu bezala Ipar Euskal Herrian eta Frantzian abian den greba orokorra izango dugu hizpide. Izan ere aurtengo emakume nazioarteko eguna RTTen erreformaren kontrako greba giroan iritsiko da lurraldera. Harira sindikatuek argi adierazi dute RTTen erreformarekin emakumeak izango direla lehen kolpatuak. Frantziako Senatuan pentsio reforma eztabaidatzen ari den bitartean, sindikatuek lurralde osoa geldiarazteko deia egin dute. Erabateko geldialdia. Helburu horri helduta greba orokorrea ditu dute, baina hainbat sektoretan izango du jarraipena hurrengo egunetan ere, hala nola garraioan eta energian. Hala ekonomia blokeatzeko ekintzak ere iragarri dituzte. Horrez gain, biharamunean segituko dute deialdiek. Izan ere, martxoaren 8 emakumeen nazioarteko eguna izanik ere, intersindikalak manifestazioa antolatu du Baionan. Eta zehazki testinguru horretan iritsiko da emakumeen nazioarteko eguna, pentsio reformaren kontrako greba giroan. Sindikatuek argi dute pentsio reformarekin emakumeak izango direla lehen kolpatuak. Lan munduan desoreka handia badagolako eta erreformak muturrera eramango du egoera. Oraindik ere, emakume eta gizonen kotizazioak ezberdinak dira. Hau da, egungo sistema ez dela ona ohartarazi dute sindikatuek, baina erreformarekin oraindik okerragoa izango dela. Azken batean, Emmanuel Macronen gobernuaren lege proiektuak kontrakotasun handia bildu du, eta baita zalantzak piztu ditu gizarteko hainbat sektoretan. Indar bat gehiago erakutsi behar dugura eta ere ustez hor manifest da oraindik abiatu, baina hori erakusten ari gira. Eta hori zergaitik, zeren azken finean ez dira entzunak eta gure aldarrikapena ez da aldatu. Erretreta, erreforma hori bertan behera utzi behar du Macronek. Eta hori egin arte mobilizatuak egonen gira eta beraz bai gaur eta ondoko egunetan noski. Ipar Euskal Herrian garela, astelehen honetan, martxoaren 6an, Pauko Administrazio Auzitegiak Ipar Euskal Herriko 24 herritan konpentsazio neurria ezartzen duen Euskal Elkargoaren erabakiaren aurkako helegite guztiak baztertu ditu. Neurri hori martxoaren lehenean sartutzen indarrean eta horren ondorioz etxebizitza turistikoen jabeek ondasun bat ekoiztu behar dute hiri berean azalera baliokidearekin iraupen luzeko etxebizitza merkatuan. Erabaki horrek arlo juridikoko gorabeherak bukaraz beharko lituzke, hala ere etxebizitza turistikoen 50 bat jabek eta 20 bat enpresak neurri horren legezkotasuna zalantzan jarri zuten helegitea ezarriz iazko maiatzean elkargoak kontraerasora jo zuen eta suspentsioaren amaiera galdegin zuen epaiaren aurrean. Helegiteen egileek berean segitu zuten eta azkenik Pauko Auzitegi Administratiboak arrazoia eman zion elkargoari. Gero ordea erabaki hori Euskal Herriko turismo etxebizitzen alokatzaileen batasunak zalantzan jarri zuen berriz eta justuki helegite hori da astelehen honetan auzitegiak atzera bota duena. Bere aldetik agiri batean aldak pozik hartu du erabakia eta Airbnb plataformaren abokatuek lagunduriko jabe anitzen lobby zein kolektiboen saiakerak ezerezean gelditzen direla ohartarazi du. Borrokaren segidan elkarteak herritarrei dei egin die apirilaren batean Baionan herrian bizi plataformak antolatu duen manifestazio handian parte hartzeko.
Bestaldetik emakumeen egunaren bezperan, bai bakarrik da bai legearen erreforma Espainiako gobernu zatitu baten eskutik iritsi da kongresura. Azken orduko aldaketarik ez badago, kongresuko osoko bilkurak sozialisten ekimena izapidetzea onartuko du, PSOEren eta PPren aldeko botoekin eta Unidas Podemosen aurkako botoekin, Irene Montero berdintasun ministroarena barne. Hala gobernukide kontrako botoak emango dituzte lehen aldiz. Creemos que es lamentable que el Partido Socialista haya cedido a las presiones de la derecha y de la extrema derecha y que esté dispuesto a modificar la ley de libertad sexual para volver al Código Penal de la manada. Eta martxoaren 8 begira ere, enpresa handietako eta eremu publikoko erabakigunetan emakumeen eta gizonen presentzia parekidea izango dute hizpide gaur Espainiako ministroen kontseiluan. Hala baieztatu zuen Pedro Sánchez gobernuburuak larunbatean, zehazki aurre proiektu bat onartuko dute eta parekidetasuna ez betetzari lotutako zigorrak ere jasotzea aurre ikusten dute. Porque si las mujeres representan la mitad de la sociedad, la mitad del poder político y la mitad del poder económico tiene que ser de las mujeres. Y habrá gente que le parezca grave, incluso absolutamente desproporcionado, pero a nosotros nos parece simple y llanamente de justicia. De justicia. Aldi zaintzaren negozioaren amaiera exigituko dute martxoaren 8an. Bilbon hain justu, zaintzan ipini nahi dute arreta aurten eta berauen merkantilizazioa eta gizonen ihesa deitoratuko dute. Zehazki salatu nahi dute bizitzari eta biziari eusten dioten zainketak emakumeek egiten dituztela, batez ere emakume migratuek eta arrazializatuek. Salatuko nahi dugu bizitzari eta biziari eusten dioten zainketak emakumeok egiten ditugula. Batez ere, emakume migratuok eta arrazalizatuok. Zaintza lan horiek ez dira lan gisa aitortzen, eta esplotazio baldintzetan egiten dira. Bizi premia gisa, eskubide gisa, eta erantzukizun kolektibo gisa hartu beharko liratekeen zainketa horiek, gaur egun Euskal Herrian hainbat indarkeriaren eta desberdintasunen ardatz dira. Hau da, sexua, generoa, arraza, gizarte maila, aniztasun funtzionala eta administrazio egoera gurutzatu egiten dira. Eta zaintza lanak gizonen eta erakunde publikoen implikazio eza justifikatzen duten negozio bihurtzen dira. Feminismoak aspalditik irauli nahi zuen zaintza sistemaren egiturazko arazoak agerian utzi ditu koronavirusaren pandemiak esaterako, baita sistema erroz aldatzeko beharra erakutsi ere. Hau izango da Euskal Herriko hiri eta herrietan mugimendu feminista osatzen duten eragilek deitu dituzten mobilizazioetan kuratuko den auzia zuzen ere adi deialdiei. La
Bilbotik pasagarela eta deialdi erreparatuta Iruñara joko dugu orain martxoaren 8 bueltakoei heltzeko. Horretarako Sandra Urra lankidea dugu kameraren beste aldean. Kaixo, Sandra. Kaixo, Karol, egunon. Egunon, tira, biharko egunera begira konta iguzu, Sandra, zerekin aurkituko garen Iruña aldean? Bai, zuk ezan bezala, bihar emakume langile nazioarteko eguna dugu, borroka eguna ez zuzen ere, eta dena prest da Nafarroako hiriburu eta herrietan. Iruñeko manifestazio nagusia arratsaleko 8 hasiko da Antoniuti parketik, baina aurretik zutabeak egonen dira arratsaleko 6 hasita, auzo eta herri ezberdinetatik esate baterako errotxapeatik edo burlatatik. Zaintzak erdigunera ekarri nahi ditu mugimendu feministak aurten aldarrikapen gisa, baina egitasmoak gaur bertatik hasiko dira, adibidez arratsalde honetan Iruñerriko bilgune feministak eta asarek irakurketa bateratu bat eginen dute Euskal emakume presoen inguruko egoeraz hitz egiteko. Eta bestaldetik, Nafarroan garela aprobetxatuta, Sandra, funtzio publikoko sindikatuek otsailaren 15 eginiko grebaren eta osasunbideko intersindikalak martxoaren 23 egina duen deialdiaren ostean, LAB, Estilas, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek lan uztera deitu dituzte hezkuntza publikoan lanean diren beharginak. Aprilaren 3 izango da, zer gehiago dakigu? Bai, ala da, zuk esan bezala, gehiengo sindikalak bateratuak agertu ziren aurreko egunean Iruñan, apirilaren 3 Nafarroako irakaskuntza publikoan aritzen diren 10.000 langilei dei egiteko greba egitera. Ikasturte honetan egingo duten bigarren greba eguna da, zuk aipatu bezala, aurrekoa gogoratu behar dugu otsailaren 15 izan zela, eta justu salatu nahi duten Nafarroako gobernuak gorrarena egin duela eta ez zuela inongo erantzurik eman greba honetan egindako aldarrikapen eta eskaerei. Zentzuk dira aldarrikapen hauek? Garrantzitsuenak, KPI-aren araberako soldata igoera, ikasle ratioen jaitsiera, kontratuen behin-behinkotasuna 8% bera murriztea eta gainkarga burokratikoa ere murriztea, Karol. Nafarroako gobernuak eta zehazki hezkuntza departamentuak otsailaren 15 greban gure kolektiboak planteatutako aldarrikapenei inolako erantzunik eman ez dionez, LAB, Estilas, Comisiones, ELA eta UGT erakunde sindikalok Nafarroako hezkuntza publikoko irakasle guztiak beste grebagun batera deitzen ditugu apirilaren 3. Eta hezkuntza atzo hasi zen aurren matrikulazio epea Nafarroan, hilaren 17 bitartean bere seme alabentzako ikastetxea eta hezkuntza eredua aukeratuko dute milaka herritarrek, eta hor bada aukera ez eredua matrikulatzeko, eta horren kanpaina abian da, ezta, Sandra? Bai, alaxe da, uste da momentua familiek erabakitzeko haien seme alabak ereduan matrikulatzeko edo ez, eta animatzeko kanpaina martxan jarri du urtero bezala Nafarroako ikastetxeetako zuzendarien elkarteak nizek. Izan ere, adierazi dute garai bateko mugak eta isiak gainditu diren arren, oraindik ere gaurko egunean zuzendariek zakua bete erronka dituztela, eta horregatik euskara ardatz izango duen euskal eskola publikoaren bertuteak azpimarratzea garrantzitsua dela. Horretarako, ohi bezala den sare sozialetarako bideoak egin dituzte, eta horietan Saio Alkaiza bertsolaria ageri da, baita ere Osasunako entrenatzailea den Jagoba Arrasate eta Deredeuko 2 guraso asatzen dira bertan. Elizondo eskola publikoaren alde egindako apustuaz harro nago. Zue ere eskola publikoaren alde apustu egitera animatzen dizuet. Bueno, nitzat, eredu da dana, ez? Ez dut besteik zeutu, baina, eredu da, ezkeraz ikasteko
bat, heziketa bat euskaraz posible dela, gure hizkuntza indartzeko, zabaltzeko bai, eta euskararik horrela da. Euskara eta euskal kulturaren kabiada de eredua, eta niretzat da izan da, egun nina izen hori eraiki duen ura mundu oso bat eskaini. Es un derecho que vamos consiguiendo poco a poco en Navarra y que deberíamos tener en todas nuestras escuelas, que ofrece a nuestras hijas e hijos la oportunidad que muchas personas no tuvimos y muchas aún no tienen de aprender euskera y en euskera en la escuela pública. También es el modelo que garantiza la herencia cultural de nuestro territorio y también asegura el aprendizaje de un segundo idioma y facilita que se aprenda un tercer idioma. Ondo da, Sandra, bada honekin hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Bai, mila esker zuei, agur. Eta gaitza aldatzeko Gasteiza egingo dugu orain, izan ere, astelehen honetan Gogora Institutuaren zuzendaritza kontseiluak argi berdea eman dio martxoak 3 memoria gunea sortzeko hitzarmenari adi xehetasunei. Gogora Institutuaren zuzendaritza kontseiluak martxoak 3 elkartearekin hitzarmena sinatu du. Testu horrek bi erakundeen arteko lankidetza ahalbidetuko du. Eta horrekin batera 1976ko martxoaren 3ko gertaerak ikertu, inventariatu, dokumentatu eta zabalduko dira. Izan ere, egin behar horiek ezinbestekoak dira martxoak 3 memoriagunea etorkizuneko memoriala sortzeko eta eduki zornitzeko. Onartu egin zen 2021ko konbenioa, hilabete luze hauetan borrokatu izan duguna, eta berez bi informe eskatu behar dituzte, bat juridikoa eta beste bat ekonomikoa, eta espero dugu arazorik ez izatea, eta konbenio hau aurrera eraman ahal izatea, baina, atento ego gara. Gauzak horrela, orain erakundeek aurrera pausoak eman beharko dituzte arlo administratiboan eta juridikoan. Ondoren patronatua sortuko dute. Horretarako memoria garak eta martxoak 3 elkarteak bakoitzak 2 bokal aukeratu beharko ditu. Prozesu hori guztia amaitzean patronatua sortuta egongo litzateke eta horrek kudeatuko du fundazioa. Eta Arabatik Gipuzkoara lurraldeko hondakinen kontsortzioak dioxina eta metal astunak dituzten urak Zurriolara isurtzeko baimena bertan bera geratu da momentuz. Ingurumen baimen horri errekurtsoa aurkeztu zion Gurasosek eta horrekin batera eskatu zuen ebazpen horren efektuak kautelaz eteteko Jaurlaritzak errekurtsoa onartu edo ezeztatu arte. Baimen hori eteteko eskararen gainean hilabetean Jaurlaritzak erantzunik eman ez duenez automatikoki baliogabetuko dira ebazpenaren ondorioak momentuz. Zubietako erraustegiak Zurriolako hondartzara doan sarera dioxinaz eta metalastun kutsatutako urak isurtzeko baimena bertan behera geratu da. Gurasosek ingurumen baimen horri aurkeztutako errekurtsaren ondoren iritsi da baliogabetzea. Baimen horrek indarra galdu du ingurumen sailak ez baitio erantzun aipatutako errekurtsari, hilabeteko legezko epean, martxoaren 1. Hilabete igarota zuzenen baliogabetu da kutsatutako urak Zurriolara isurtzeko baimena. Ildo horretan duela 5 hilabete, Zubietako erraustegiaren arduradunak hala nola Gipuzkoako hondakinen kontsortziari baimen eskatu zion erraustegitik Arkaitzerrekara isurtzen diren urak ponpatu eta saneamendu sistemarekin konektatzeko, etorkizuneko larrialdien aurreko prebentzio neurri gisa. Horretarako lehenengo Loiolako hondakin uren araztegitik igaroko litzateke urrori. Gurasos elkarteak baina adierazi du araztegi horretan dagoen sistema ez dela egokia elementu kutsatzeak uretatik kentzeko. Izan ere araztegiak ez du erraustegien aurre ikusitako substantzia motetarako behar den tratamendu kimikorik, tratamendu biologiko hutsa baizik.
Gainera Zurriolara doan sarera urkutsatua isurtzeko baimen hori Jaurlaritzak eman ahal izateko lehendabizi Añarbeko mankomunitatearen baimena behartzen. Ingurumen sailak ordea mankomunitatearen oniritzirik gabe baimendu zion Gipuzkoako hondakinen kontsortzioari. Testu inguru horretan behin gurasos plataforma jarritako errekurtsoarekin eta ingurumen sailak hilabeteko epean erantzunez izanarekin baimena baliogabetu da. Itxi ostean Zumarragako zabortegian, baimenik gabe botatako altzairu errautsak eta bestelako industria hondakinak impermeabilizatutako ziega batean konfinatzeko proposamena egin dio ArcelorMittalek Jaurlaritzako ingurumen iraunkortasun sailburu ordetzari. Hori egin dezan ingurumen baimen bateratuaren aldaketa ez funtseskoa onetsi dio Jaurlaritzak eta obra horiek uztailaren 31 arte egiteko epea eman dio enpresari. Hain justu ere iazko azaroan Eusko Jaurlaritzak ingurumen ikuskaritza bat egin zuen Zumarragako zabortegian eta ondorioztatu zuen instalazioak itxi ostean ere hondakinak pilatu dituztela bertan. Txostenean nabarmentzen da agerian geratu dela zabortegiaren goiko aldean dagoen hasierako egoera ez dela zabortegia zigilatzeko planuetan adierazitako beran zabortegiaren goiko aldean hondakin pakete bat agertu baita eta lurrazaleko urak drainatzeko sistema operatibo bat ez baitago. Egoera hori zuzentzeko plan bat aurkezteko agindu zion Jaurlaritzak ArcelorMittali eta halaxe egin du enpresak. Eta honekin kultura arlora egingo dugu salto jarraian, izan ere Mailua Gara lelopean 150 euskal sortzaile bilduko ditu Loraldia festivalak. Martxoaren 9-tik 26-ra askotariko 21 proposamen taularatuko dituzten Bilboko 14 gunetan. Kolpez kolpe zizelkatu nahi dute hiriburua sormenaren eta kultur adierazpenaren bitartez eta noski gaiaren inguruko gehiago jakiteko kameraren beste aldean dugu Amaia Ozerin Loraldiko komunikazio arduraduna. Kaixo, Amaia. Kaixo, eguerdion. Eguerdion, tira aipatu bezala ostegun honekin emango zaio hasiera Loraldiari, Gabriel Arestiren harri eta herri olerki abiapuntu hartuta osatu duzue gainera aurtengo festivalaren leloan, Mailua Gara lehen aipatu bezala, zein asmo dago metafora horren atzean? Bueno, esan bezala, Loraldian beti presente izaten ditugu kultur referente izen handiak eta aurten Gabriel Arestida haietako bat. Eta hain zuzen ere, berak bere poesia batean aipatzen zuen poeman Mailua Gara, esaten zuen kulturari buruz ari zenean, ez? Mailua kolpez kolpek ere bezala, kulturak eraldatzen duelako edo gizartea eraldatzeko botere hori aldarrikatzen zuela. Eta guk horrekin bat egiten dugu. Horia, eta hain zuzen ere sorreratik bi helburu izan ditu festivalak eta bide beretik segitzen du aurten ere euskal kulturaren plaza izatea eta transmisioaren alde lan egitea. Helburu horiei tiraka zer berri dakar aurtengo festivalak? Loraldian ohikoa den bezala, 11 ekintza burutuko ditugu, aurten 23 ekintzek osatzen dute programazioa, eta gure ezaugarrietako bat da baita ere disiplina ezberdinak uztartzen ditugula. Oraingoan badaukagu teatroa, musika, dantza, literatura, bertsolaritza, zinea, orduan, gusto ezberdinetarako gomendioak daude, eta nola ez, Bilboko gune ezberdinetara eta areto ezberdinetara helduko gara. Ordea, jaialditik harago ere Loraldia terminala eguna egingo duzue aurten berriz ere, zein da ekitaldi horren asmoa? Bai, gaztea da gure alorretako bat, gure lan lerroetako bat, eta horrekin batera, iaz hasi ginen Loraldia terminala deitu genion eguna ospatzen, aurten martxoaren 25ean izango da, eta egun horretako programazio guztia dago eskainita, bai publiko gazteari, naiz eta adin guztietako publikoa hurbildu daiteke, noski, baina bereziki sortzaile gazteei eta sortzaile berriak izango dira oholtzara igoko direnak egun horretan. Batzuentzako gainera izango da, beraien lehenengo esperientzia publikoaren aurrean, eta denetarik izango dugu teatroa, bertsolaritza,
eta musika, eta dantza berezi bat ere, dantza patinetan izango dugu, dantzaz bizitzeko beste modu bat eskainiz. Bai ez, eta gainera gazteak aipatu dituzula, beste bi ekintza osagarri ere antolatu dituzue aurten, horixe ez, zuk esan bezala gazteen artean euskal kulturaren transmisioa sustatzeko. Eta hor bada batetik Sormen Ola programa eta bestetik David Errantzen argazki erakusketa ez. Hauen inguruan zer duzue esateko? Bai, Sormen Ola programa urtarrilean abiatu genuen, eta gure helburua da sortzaile izan nahi duten gazte horiek edo artista izan nahi duten gazte horiek laguntzea, bai, kulturindustria ezagutu dezaten. Bai, euskal kulturan hobeto eta zorrotzago murgiltzeko. Eta baita ere, profesionalizazio bide horretan formakuntza izan dezaten, ez? Eta orduan, Sormen Ola programa da, hilean behin egiten dugun saio trinko bat, normalean hileko azken larun batean izaten da, egun erdiko programa da, eta egun bakoitzean gai bat hartzen dugu oinarri. Izan da Patxo Telleriarekin gidoigintza, izan da dantza Jon Maiarekin, eta orain datozenak izango dira literatura eta musika Joseba Serronaindia eta Joldi Beristáinen eskutik, zinea Paul Urquijoren eskutik, eta azken saioa maiatzekoa izango da Miren Amurizak eskainiko duena Amaia Agizabalekin, irudia eta hitzen arteko jolasean oinarrituta, ez? Eta orduan gure helburua da gazteek aukera izatea hobeto formatzeko, trebatzeko, eta baita ere kulturindustria eta sortzaileak eskarmentua daukaten sortzaile horiekin hartu emona izan ahal izateko eta beraien gandik edateko, ez? Azkenean beraiek izango dira etorkizuneko artistak eta horren bila gabiltza. Eta bestalde batetik, David Errantzen argazkien erakusketa da, urtez urte Metro Bilbaorekin batera antolatzen dugun erakusketa bat, metroko geltokietan, aurten 2 hilabetez izango da, lehenengo martxoan Alde Zaharreko San Nikolaseko irteeran dago kokatuta, jada hasi da, aurreko astean hasi zen, eta apirilean Gurutzetako geltokira eramango dugu, eta horretan erakusten ditugu zeintzuk diren loraldiaren baloreak eta gure helburuak, ez? Eta erakusketa horren helburua da apur bat gizarteratzea euskal kulturak eskaintzen duen balio erantzi hori eta balioak modu atsegin batean argazki zoragarrien bidez eta loraldian izan dugun urtetako eskarmentuaren bidez. Tira, proposamen oparoa dakar aurtengoan ere loraldiak beraz bukatzeko, zer nolako harrera espero duzue aurtengo edizio honetan? Harrera oso ona izaten ari da, izan ere ez dugu festivala hasi eta ekintza batzuetako sarrerak agortu dira. Besteak beste, Benito Lertxundiren kontzertua, Galerna loraldiaren produkzio propioaren estreinaldia, Anonime Popularrena ere, larun bata honetan egingo dugun itsasadarrean zehar ibilalditxoa ere jada sarrerak agortu dira. Orduan, oso harrera ona izaten ari du, eta ikusten dugu, nabaritzen dugu, gizartean ikusten dugu, loraldiak nolabaiteko sendotasuna lortu izan duela eta ezaguna dala gure komunitatean, ez? Eta jada publikoak itxaroten duela, martxoak zer dakarren loraldiaren eskutik. Orduan oso pozik. Hori da, honekin hemen utzi behar dugu konexioa Amaia, gertutik jarraituko dugu loraldiaren aurtengo edizioa, mila esker eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Eta honekin, kultur arloko datozen egunotako egitarauari erreparatuta, solasaldiari ekiteko bueltatuko gara laster, beraz, ez zaitezte urruti joan. Kaixo, Aibi naiz eta euskal musika urbanoa sortzen dut. Gaurkoan zer gertatzen da kantarekin nator. Afrobita da eta sentimenduz betea dago. Izan ere, bortxaketa baten ondorioz jasan nuen depresioari buruz hitz egiten du. Gorroto askorekin, ez egonkortasunarekin eta gizarteari kritika eginez sortu zen kanta hau. Beraz, espero dut sentitzea, disfrutatzea eta Hamaika telebista ikusten jarraitzea. Muxu, potolo bat.
Gizarte berekoia bihurtu gara, dena zapuztuz, dena apurtuz, ai, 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 ai. Suntsitzeko gogoa, malkotan beranoa, aldatuta nago eta ez dakit nora noa, denbora behar dutena konpontzeko buruan aldondik arazoa. Zer gertatzen da? Zer gertatzen da? Arrokeria horrek ez dizu inora emango, gizartetik egin beharko duzuzuk salto. Ikuspegia ulertu ez ditu jarraitu pentsatu, eta egoismoa zahaztu. Jendea telebistan oinarritzen da, aldizkariekin informatzen da. Sare sozialetan barrena, sortzen da errealitate abstraktuena. Zer da erreala, zer da fikzioa, dakigun bakarra da maitasuna dela gura arazoen gakoa. Suntsitzeko gogoa, malkotan beranoa, aldatuta nago eta ez dakit nora noa, denbora behar dutena konpontzeko buruan aldondik arazoa. Zer gertatzen da? Zer gertatzen da? Nire barnean daukat kriston energia indarra bilezia, baina dena xurgatu didate egiten malzurkeriak. Bueltatuko naiz, uste duzuena baina indartsugoa naiz. Bueltatuko naiz, ez dituz mundua aldatzeko gai. Izakia da gizartean bizitzeko egina, berez ez dakit zeigan bata beste egiten mina. Zagea gure arten zaintzen, zeko osmota izangoa eragina. Entzuteko jaioak ez algara, pertsona sozialak. Erabili ditzagon ondo gure armak, bibelarri eta hau bat. Zure burua ez dituz ingurua argitu, kritika puta suntzitzaio guztiz txikituz. Komunitate sano bat sortzeko irten bide argi bat aurkituz, posible izango da. Zer gertatzen da? Zer gertatzen da? Zer gertatzen da? Zer gertatzen da? Hemen gaude berriro ere, eskerrik asko berako alkate jauna etorri, eskerrik asko berako herriari aukera emateagatikan hain leku polit eta dotorean guretik sortuaken aurkezpena egin ahal izateko, bigarren edizionen aurkezpena begit. Aspaldian gabiltza mulatu gogorren artean, izenik ere zuen gure txalupa arraroan. 2023an aurten, behin hori sortzaileak eta herriak esleituta ditugula, ze badakizue proiektu honen funtsa dela, egonaldi artistiko batzuk sustatzea Euskal Herriko herri ezberdinetan. Parte hartu duten 29 herri hauetan, bai? 22 multzotan bilduta. Orduan, egonaldi artistikoak egingo dira, sortzaile bakoitzak herri batean, 3 astera bitarteko egonaldiak egingo ditu, eta sortzaile bakoitzak lehendik pentsatuta ekarritako proiektu bat garatuko du bertan. Egonaldi horiek amaitutakoan, eta epe muga batzuk iritsitakoan, sortuko diren lanak azkenean izango dira 10 ipuin luze, 5 komiki lan, 4 film labur eta 3 antzezlan. Kasko azpiak zeharo zulatu, ikusten da porturi, ez dugu ikusten baina imaginatzen dugu. Imaginatzen dugu da aruntzgoaz arraunean.
5 komikiak argitaratuko dira bilduma batean, 10 ipuinak ere bilduma batean, 4 film laburrak muntaketa orokor bat egingo da. Lehen urtean film bat atera genuen, film luze bat egin genuen film labur hoiekin, 5 teilatu deiturikoa. Aurten egingo deguna da zerbait, azkenean erabaki dugu ez egitea film oso bat, baizik eta 4 film laburrak, bakoitzak bere entitatea eta autonomia izango du, baina sortuko dugu montaketa bat, azkenan herri guztietan, emanaldietan emanalizateko 4 film hoiek denak batera. Ez gara izan beti ainartezan, ez esantxo ilargi. Eta 2024ean, sortutako lan guzti hauekin egingo da kultur zirkuitu bat. Proiektuan parte hartu duten herrietatik igaroko dira, aipatu dizkizuedan lanen aurkezpenak. Antzerkiak egingo dira, filmak erakutsiko dira, eta komiki eta ipuin bildumak aurkezpenak egingo dira, bakoitzean dagokion idazlearen presentziaz edo komikigilaren presentziaz. Batetik, literaturan, Edorta Jimenez sortzailea Mutrikura joango da, Ainhoa Urien Teiletxe, Lodosa Sartaguda Mendabia Andosilla eta Sesmara joango da, Idoia Etxeberria Elortza Zaldibia eta Taunera, Magi Arozena Zubeldia Ziortza Bolibarrera, Jon Abril Lola Etxea Atarratzera, Lutxo Egia del Rio Segurara, Maitane Perez Argote Errigoiti Ajangiz eta Musikara, Saioa Alkaiz Zaguaiar Berriatuera, Maite Izpuru Olaizola Araitz Betelu eta Larraunera, eta Gaizka Sarasola Larrabetzura. Hori literaturan. Antzerkian, Goitibera Konpainia Hernanira joango da, Antzerki Aroak Zinemaldiak Zumaiara, Jonander Urresti Aulesti Munitibar eta Amorotora. Zinegintzan, Petxe Etxebarria Antzuola eta Aierrara, Arriguri Uartera, Alba Lozano Oiartzunera eta Aitzol Saratxaga Legutiora. Eta azkenik komiki gintzan, Iñaki Martiarena Matxin Usurbilera, Aritz Ibarra, Sara Urruña Bera eta Lesakara, Kote Camacho Bergarara, Unai Gaztelumendi Leitza eta Berastegira, eta Eñautar Aiartzagoena Amasabila Bonara. Ordu bata pasata iritsi da eguneko solasaldiari ekiteko unea, horretarako gaur dut hemen irekin, hitz egiteko prest, Carmelo Landa eta Maialen Ferreira, ondo etorri. Bai, hitz egiteko prest, ondo esan duzu. Eta, hasteko Ipar Euskal Herria eta Frantziara begira jarriko gara, izan ere gaur berriz ere ekin diote grebari, oraingo honetan greba orokorra eta printzipioz mugagabeari, erretreten reforma bertan bera uztea eskatzeko, baukagu bideo bat ez, gaurko egunaren bueltakoa eta laster bueltatuko gara horri heltzeko. Frantziako Senatuan pentsio reforma eztabaidatzen ari den bitartean, sindikatuek lurralde osoa geldiarazteko deia egin dute. Erabateko geldialdia. Helburu horri helduta greba orokorrea ditu dute, baina hainbat sektoretan izango du jarraipena hurrengo egunetan ere, hala nola garraioan eta energian. Hala ekonomia blokeatzeko ekintzak ere iragarri dituzte. Horrez gain, biharamunean segituko dute deialdiek. Izan ere, martxoaren 8 emakumeen nazioarteko eguna izanik ere, intersindikalak manifestazioa antolatu du Baionan. Eta zehazki testinguru horretan iritsiko da emakumeen nazioarteko eguna, pentsio reformaren kontrako greba giroan. Sindikatuek argi dute pentsio reformarekin emakumeak izango direla lehen kolpatuak. Lan munduan desoreka handia badagolako eta erreformak muturrera eramango du egoera. Oraindik ere, emakume eta gizonen kotizazioak ezberdinak dira. Hau da, egungo sistema ez dela ona ohartarazi dute sindikatuek, baina reformarekin oraindik okerragoa izango dela. Azken batean, Emmanuel Macronen gobernuaren lege proiektuak kontrakotasun handia bildu du, eta baita zalantzak piztu ditu gizarteko hainbat sektoretan. Indar bat gehiago erakutsi behar dugura eta ere ustez hor manifest da oraindik abiatu, baina hori erakusten ari gira. Eta hori zergaitik, zeren azken finean ez dira entzunak eta guk gure aldarrikapena ez da aldatu. Erretreta, erreforma hori bertan behera utzi behar du Macronek. Eta hori egin arte mobilizatuak egonen gira eta beraz bai gaur eta ondoko egunetan noski.
Sindikatuek salatu dute, ez direla entzunak izaten ari, eta, bueno, ez, ontsi bertan entzun dugu ere nola, eskariak edo aldarrikapenak bere horretan jarraitzen duten. Bai, hori da ez, eta 6. greba eguna da, ez hori bai aipatzekoa da, atzo Frantziako gobernuak jarri zauen neurri bat, non, elikagaiak, merkatuak izango dira, baina neurri hori gobernutik etorri beharrian, ez, hainbat enpresa handietatik etorriko da, non Carrefour eta elikagaiak distribuitzen dituen hainbat enpresetatik datoz. Hortaz, gobernuak bere sindikatuen eta herritarren neurriak entzun beharrean, merkataritza arloko edo marketing itxurako neurriak jartzen ditu, ez? Eta hori, jendea ikusten da berasarrea eta normala da, eta esan duten moduan, ez? Emakumeak izango dira lehen kolpatua, jubilazioa lusatzen badute, ez? Eta hori bai, 8 egunean eta giroan gaudela, aipatzekoa da ere. Bai, ez da, esan duzu horre inflazioaren datuen aurrean malako neurria ezarri da, agian ez, grebalariak eurak gehiago ez azarratzeko. Bai, baliteke, edo nola ere, nahi izan du nik uste Macronek aurpegi garbiketa bat egin, ez da, ze mobilizazioa oso indartsua da. Ikusi dugu Baionan, bide batez esan daia, argitxu dufau, ezaguna egiten zaigu, ze mobilizazio guztietan labeko ordezkari bezala agertzen da gauza interesgarriak esaten. Da gaur deigarria egin zain, niri 10:00 oso goizetik egin dute lehen mobilizazioa Baionan, da oso indartsua, oso jendetsua izan da. Da nik uste dut horrek, aurreratzen duela, bero etorriko dala hemendik aurrera ere, ez da. Batzuk greba mugagabea egiten dute, beste batzuk ari dira planteatzen blokeoak, ekonomi arlo desberdinetan, beste garraiotan da blokeoak, hasi dira batzu praktikan jartzen blokeoiek, eta beraz asunto serioa da. Baina, klaro, gero gertatzen da, Macronek, ez du horren beste begiratzen kale mobilizazioari eta grebei, ari da begiratzen, ea nondik lortuko dituzten apoioak, ez da hori aurrera ateratzeko bere proiektua, eta eskuinera begiratzen dago. Horretan, ni nahiko nuke komentatu, Macron zentroan edo kokatzen da, edo zentro eskuinean, eta Espainiar estatuan, PSOE, nik uste izatez ere zentroko, espada zentro eskuineko talde bada, bere jokabidean, eta une honetan ari da eskuinera begiratzen ere, bere arazo politiko-parlamentarioa konpontzeko PP-rekin batera, eta inkluso Voxekin batera, ez da. Nik uste horrek zer pentsatu ematen duela. Hainbesteko mobilizazioa egon langileen artean, hain argi izan, herritarrek ze iritzi daukaten, da data guztiz, zentroko indar politiko eta gobernu horietatik nola begiratzen duten, horri kasu egin ordez, begiratzen duten eskuinera, eta Macronek senatuan galduta dauka gehiengoa, baina seguren eskuinaren apoioa kudeatuko du eta lortuko du bere proiektua aurrera bultzatzeko. Nik uste zer pentsatu ematen duela horrek. Bai, ez da, gainera, lehen hor blokeoak eta aipatu dituzu, ez gogortzen ari dira protestak, arlo honetatik, eta zuk ere ez duzu, 6. eguna litzatekeela, ez, bada garaia beraz gobernuak entzuteko. Hori da, zentzuzkoa, baina ez da holan, ez, Carmelok esan dagoen moduan, gobernuak, bai Frantziakoa eta bai Espainiakoa biraketa bat egiten ari dira, ez, eta geroz eta politika eskuindarragoak sortzen ari dira, ez dakit zergaitik, supuestamente, esaten dute, gobernu sozialistak direla, ez, baina antza denez, herritarren aldarrikapenak alde batera uzten dituzte, eta Macronen diskurtsoa ontsa aldatu dau, esan ez, protestak geroz eta gutxiago direla, pixu gutxiago dutela, ez, eta hori ez da egia, baina diskurtso horrekin irabazi nahi dauena da jentia kantsatzea eta desegitea, ez, euren protestak, eta nire ustez hori ez dute lortuko, eta espero dute ez lortzia, ez, Frantziako mugimenduak oso zorrotzak dira, eta bai garraiotan eta beste zerbitzu batzutan blokeo bat sortuko dute, eta nik uste dut
asko igerriko dela, bai herritarren artean eta bai frantziar guztien bizitzan, eta horrela sortzen dira mugimenduak eta mobilizazioak oso garrantzitsuak dira gauza hauek lortzeko. Nire ustez indartsu jarraituko dira eta 6. grebaguna ez da izango azkena. Ez gainera hori garraio aipatu duzue, findegietan ere greba egiteko dira, atzo hasi ziren dagoeneko garraiolariak, elikagaiak hornitzerako orduan, eta antzeko lanetan etenaldiak egiten, batez ere hiri handietan, berez eragina guztionek horrela jarraitu ezkero handia izango da. Bai, izango da dudarik gabe, eta gainera nik uste dut oraingoan egon dela jakituria herritarren artean, iparraldean, nabarmen, zentzu batean sindikatoen elkartasuna handia izan da, eta jarrera oso borrokaren aldekoa da sindikatoen artean, hori batetik, baina bestetik mugimendu feministak lotu egin du pentsioen da retiroaren gaia martxoaren 8arekin. Oso modu nabarmenean, da hainbat ekitaldi egin dituzte eskainen, da hainbat lekutan, eta iparraldeko euskara erabiliz, aste ubela antolatu dute, ubela da guretzat morea, aste morea. Orduan, alako elementuekin gertatzen dena da, herritar sektore diferenten arteko, sindikalista, feministak, lotura interesgarri bat sortu da, eta nik uste hori oso inteligente dela, eta gehitu egiten diola indarra herri mugimenduari oroar, eta Macron nahiko nabarmen usten duela, eta arriskutan. Nik uste horrek, behar badala burrera atarako du, erretreta senatuaren debatea orain dago, eta eskuinaren laguntza izango dut, atarako du, baina epertainera Macronek ordaindu beharko du, nik uste baita hauteskundetan ere, espero dut, ez da. Arazoa da Frantzian, ez dagora argi estatu mailan ze alternatiba edo alternatibarik badagoen, ez da. Nik uste Euskaldunok iparraldera begiratu beharko genuke gehiago eta ikusi ze aukera dagoen, batez ere mugimendu abertzalea, mugimendu feminista eta sindikato abertzaleen artean, benetako indar bat egiteko, eta euskaltzalen artean, adibidez gaur entzun dudanagatik, zehazkan ere paro handia egon da, eta motiboa badituzte, motibo propioak ere, erretreta baino urrunago doazenak, ze hor benetan iruzur bat egin du, Pariseko gobernuak, zehazkarekin, da, azerre egon behar dute. Orduan, azerre horiek guztiak eta motibo horiek eta rebindikazio horiek lotzen badira iparraldean, nik uste hor epertainera zerbait interesgarria sor daitekela alternatiba modura, ez da. Bai, izan ere hau ere izan daiteke horretarako lehen biziko pauso bat, aipatu ditugu alor batzu, baina tira, eskoletan eta gizartean zer ikusi duten beste hainbat alorretan ere gaur greba eguna dute. Bai, hori da. Bai. Eta gainera horrek suposatzen duena da hainbatean ere guztiak borroka horrekin sentsibilizatuta sentitza eta horrek ere badu garrantzia. Eta lehen ere aipatu duzu eta zuk ere esan duzu Maialen martxoaren 8aren bueltan ere gertatzen ari dela hau eta justu aurten merkatuarekin eta ekonomiarekin ere oso lotuta dator bai zein Euskal Herrian eguna. Bai, hori da, azkenian nire ustez, feminismoa ardatz guztietan edo lotuta egon beharko litzateke eta merkataritza bada bat, eta, Frantziako arlo guztietan, protestak daz, zentzu batekin, eta da, mobilizazioak erabateratua egiten badituzte, zarata handiagoa egingo lukete, eta hori oso ona da, eta menzuk esan duzu moduan, mugimendu feminista aurten merkataritza arlota eta ekonomiari begiratu dio, azkenean, emakumeak direlako edo garelako, merkataritza edo ekonomia horietan, zapalduenak edo ikusten da, nolako soldata arrakalak daz, zen nolako langileen artean zen nolako desberdintasunak da, zeintzuk zen dituzten eta zeintzuk ari dire beste lan batzutan maskulinizatuagoak, eta azkenean hori ikusten da ze moduko bizimodua dugun batzuk eta besteok, eta emakumeak gare sozietate honen erdia, eta azken finean, bada sektore batzuk non ez gare agertzen edo oso gutxi agertzen gare, eta hori ez da bidezkoa.
Bai, ez da, izan ere, zaintza erregunan jarretik, zaintza sistemaren eraldaketa aldarrikatzen dugu orain, eta egia da, aurtengo honetan, nahiko proposamen zehatzak dituela mugimendu feministak, ez nola iristen diezu horri? Nik uste dut oso norabide interesgarria hartu duela, modu generikoan salaketa egitearen ordez eta motiboak sobera daude, zegoera okertzen ari da oroar emakumeekiko, ez da, gizarte honetan, eta oso modu bortitzean gainera. Baina, kasu honetan, Euskal Herriko mugimendu feministak hartu du denon bizitza erdigunean konsigna horren inguruan, batez ere zaintzaren bandera, ez da. Eta nik uste, benetan, nik irakurri ditudan mentzat, agirietan eta irakurri ditudan planteamentuak oso interesgarria dira, ze benetan, hor dago, nik uste bazterketa handiaren, emakumeen bazterketa handiaren iturburu bat, ez da, eta muina. Eta gainera, beraiek oso modu zehatzean aztertzen dute, planteatzen dute diskriminazio hirukoitz bat gertatzen ari dela emakumeen kasuan. Hain zuzen ere, batez ere, kanpoko emakumeak, hau da migranteak, hartzen dituztelako zaintzaren arloan lanik desegokienak eta nolabait esan esplotaziorako lanak direna batzera egitera zaintzan. Orduan, etorkin izategatik, gero emakume izategatik eta gero etxeko langile izategatik, hiru arlotan gertatzen da esplotazioa eta diskriminazioa, ez da. Eta hortik aurrera planteatzen dutena da, zaintza izan behar da sektore guztie partekatua, emakume da gizonek partekatua, gertatu behar da familian, baina gertatu behar da ere modu publikoan. Zaintzaren izaera publikoa rebendikatzen da, nik uste oso interesgarria dela, eta gero gizonezkoen implikazioa emakumeak beste, ez da, eta gero baldintzak, lan baldintzak. Claro, zaintza batez ere etxe partikularretan egiten denean, hori ia beltzean lan egitea da, kasu askotan, ez da, baldintza dira oso txarrak, soldata bajuak, kontraturik ere ez da egoten askotan, eta planteatzen dute eztabaidarako puntu interesgarri bat, eta da, zergaitik ez den zaintza lan sektore bezala integratzen seguridade sozialean, ondorio guztiekin. Ez da erreza izango laburrera, hain justu ikusten dugu gobernuak eta estatu guztiak ari dira Europan esaten, krisi handi bat dago, sistema publikoan, da pensioak aldatu behar dira, privatizatu egin behar dira, seguridade soziala gastua murriztu behar da, orain planteatzen emakumeen lan hori, etxeko lan partikular hori eta zaintza lana bereziki, ez da, bai familian eta bai kanpo egiten denean seguridade sozialean integratzea, ez da erreza izango, baina epertaineran ikuste debate hori hastea oso interesgarria da. Zalantzari gabe momentu honetan konsidera daiteke zaintza dela bete-betean laborala, sektore laboral bat, ez da, eta erregulazio publikoa behar duela beste edozein sektoretan bezala. Da hor hasiko da seguruen aldatzen sakon eta egituran emakumeen egoera, nik uste dut. Bai, ez izan ere hor badira batetik instituzioek zabaltzen dituzten mezuak, ez, martxoaren 8 arira, baina egia da mugimendu feministak berak, ez, interpelatzen duela zuzenean, ez, aginte politiko hauek ere, ez, agian, gaurtik biharko egunera ezin daiteke zer aldatu, baina gutxinaka, ez, proposamenei heldu eta horretan lan egiten hasteko. Bai, nire ustez, gobernuek ez oinala, azken urteetan, diskurtso feminista bat aldarrikatu izan nahi dute, ez? Eta hasi esaten, era publiko batean, feminismoa garrantzitsua dela, emakumeak eskubideak dituztela eta holan. Baina nire ustez, igual, era publiko batean debate hori bai hartu da, eta hausnartu da, baina gero bizitza pribatura basoiez, ikusten duzu ez, gero jendearen aurrian, ezkerreko diskurtsoak eta feministak dituzten hainbat gizon, oraindik bere bizitza pribatuan gauza horiek ez dituztela aplikau ez, eta hori ni askotan ikusten dut, ni azkenean murgiltzen naz, ez, hainbat sektore ezkertiar, bai kazetariak, bai politikariak, eta gero euren emaztearekin hitz egiten, ez, konturatzen die, bai diskurtsoa kanpoaldian edo itxura hor dagoela, baina egia esan, euren etxeetan egiten dituzten gauzak emakumeak dira, ez? Eta
niri gustatuko litzaidake esatia emakume horiei egiteko. Gauza ez gelditzeko, etxeko gauzak ez egiteko, ez? Eta behar bada greba bat euren etxeetan, eta gizonak konturatzeko, zer gertatzen da hemen, eta askotan debate hori nire etxean planteatzen dut, eta beste emakumeei esaten dut ziet, baina nik ez bat egiten inork ez dago egingo, ez egiteko inorrez. Eta ez dana emakume sorbaldetan jeistea. Niretako hori oso garrantzitsua da, ez gure etxetik hasi behar gara, eta ez bakarrik diskurtso feministak geure ganatu eta esan, baizik eta gure bizitza pribatuan ere kontuan hartu zer egin behar den eta zerra ez. Eta gainera, martxoaren 8 bezpera honetan, gaur martxoak 7 dugula Espainiako Kongresuan berdintasunarekin, eta, emakume hori eragiten diguten hainbat gai ez hitz egiten dabiltza, eta besteak beste gaur iritsi da baietz legearen reformaren eztabaida bera, eta bozketa baita ere ez. Hau iritsi da, batetik esan bezala martxoaren 8 atarian, eta bestetik gobernu zatitu baten argazkia ere bada gaurko eztabaida hori, eta honi heltzeko hain zuzen ere badugu kameraren beste aldean Estitxu Garai Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta ikerlaria. Kaixo, Estitxu. Kaixo guztioi, kaixo Carolina, Carmelo eta Maialen. Kaixo, tira, bota dugu titularra horrela harin, baina bada azken hilabeteotan pisutxoa izan den eztabaida, ez legearena, eta gaurko egunarekin gobernukideak direnek ere ezezkoa bozkatuko dutela dirudi, zer suposatzen du honek? Honek dakarrena niretzat ez da untzaren gauerdiko ez dula, hain zuzen ere oso kontutan hartu behar dugulako, jarrera atzerako eta ere badagoelako nolabait mugimendu antolatu bat, jendartearen aurrera bidearen kontra egiten duena, mutur eskumak ere oso ageriko islatzen duen moduan, feminismoa hartu du jopuntutzat, eta emakumeen eskubidetan egiten diren aurrera bide guztietan nolabait zarata sartzen nahi bat horieko oztopatzeko. Eta nik uste dut hori ez dela kasualitatea, hain zuzen ere feminismoak badaukalako gaitasun izugarria eskubideen oinarri horretatik eraldaketak proposatzeko. Orduan, nik bai da bai legearen harira gertatu den guztia hor kokatzen dut, eskuma alegindu da honekin zarata sartzen eta gertatu diren kondenen berrikusketarekin oso eskema punitibistan kokatzen eztabaida eta zarata eta eraso handiekin, eta horrek nolabait oztopatu du legearen beraren aurrera pausoa eta emakumeen eskubideetan eta sexu askatasunean eman den aurrera pauso hori izatea lehen lerroan dagoena, ezta? Eta tristea dena da, hau izan da, printzipioz, Espainiako gobernuaren lege izarretako bat, ez berdintasun ministeritzarena, baizik eta gobernu osoak aurrera ateratako lege bat, nola erosi duten eskumaren marko hori, eta nik uste dut alderdi sozialistak erabat kalkulo elektoralista hutsetan, nola bizkarra eman dion berdintasun ministeritzari, eta ez diren gai izan gobernu moduan aurre egiteko nolabait erasoaldi horri. Azkenean, marko punitibista hori guztiz erosi da, eta ere, azkenean, legea sortu zenean, ez pasen aurre ikusten benetan pena jaitxiera horiek egongo zirela, adostasun batetara iritsi behar ziren, beste modu batetan, eta esain zuzen ere, legearen bihotza den hori ukituta. Azkenean gaur, alderdi sozialistak daraman proposamenak, nahiz eta haiek kontrakoa esan, bai ukitzen du legearen oinarrian zegoena, eta da, sexu askatasuna bera ezin da nolabait zalantzan jarri, eta onartua ez den guztia sexu eraso bat da. Eta hori, indarkeriaren kontzeptua berriro ere alderdi sozialistak sartzean, hori ukitzen du eta onargaitza da, eta ere iruditzen zait dela berdintasun ministroari berari egindako zilegitasun kentze bat. Eta ondorio politikoak alderdi sozialistak ere pairatuko ditu.
Bai, ez da, eta esan bezala azken batean, pesoek egin duena izan da jarri fokua zigor horietan, batzuk apaldu egin diren horietan, eta prentsan ere ikusi dugu, zenbaketa izan diren, ez dakiz zenbat zigor gutxitu dira, eta abarrak eta gainera, erabakia hartuko da Vox eta PP-ren eskuei helduta, emakume hoi modu zain nabarmenan eragingo digun zerbaitetan. Hain zuzen ere, eta badakigu Vox eta PP beti kokatzen direla emakumeen eskubideen aurka. Orduan, alderdi sozialistarentzat oso deserosoa da argazki horretan horrela agertzea. Baina hain zuzen ere horrela agertzeak ere oso nabarmen eusten duelako bere proposamena atzera pausu bat dela. Eta hori justo martxoaren 8 ataritan simbolikoki ere iruditzen zait onargaitza dela. Baina azkenean, lortzen ari direna da, zarata guzti honekin, adibidez, mugimendu feministak nahi zuen, eta nahi du biharko egunarei begira, zaintzen ereduaren eraldaketa bat jartzea mahai gainean zaintza publiko komunitario horiek bultzatzeko behar ditugun urratsak emateko. Zarata honek guztiak ekiditen du, benetan, eskubide feministetan aurrera egiteko, agenda feminista horrek lehentasuna eukitzea. Eta bai da bai legea, ez zuzen ere, hortik iritsi zen. Berdintasun ministeritzak hartu zuen kalean zegoen aldarri bat eta lege bihurtu zuen. Gero, horren ondorioan egon bada, ze azkenean aukera ezberdinak zeuden, ez da? Legea ukitzeko, ez ukitzea ere zen aukera bat, ze azkenean orain legea ukituta ere, jada egin diren kondena errebisioek ez daukate bueltarik, eta agian pedagogia ere egin behar da esarteko hilabete batzuk gehiago edo gutxiago mezu punitibista horrek ez duela aldaraziko azkenean daukagun emakumeen sexuaren kontrako jazarpen jasan gaitzau, ez da? Eta ordea kultura aldaketa batek eta legeak bultzatu nahi duena ere hori da, kultura aldaketa bat, onartua ez den guztia sexu jazarpena da, hori da mezua, ausargi geratu behar dena, horrek bai ekar lezake epe ertain luzera emakumeen eskubidetan hain zuzen ere, oinarria hori izan behar delako aurrera egitea. Orduan nik uste dut, oraindik alderdi sozialista aleginduko da agian hau berbideratzen, baina nik uste dute ondorio politikoak berak ere ordainduko dituela eta agian kalkuloan erabat tronpatu dela. Bai, ez da ez, ondorio politiko ez, batetik bada ez, martxoaren 8 bueltan aipatuzun argazkia, eta bestetik, erabaki hau, espero denaren arabera hartzen bada, hartuko dela ez, zerra argazki geratuko den, eta agian hor lehen kutsu elektoralista ere aipatu duzu estitzu ez, erabakiak modunetan hartzeak, ze argazki utziko du politika mailan ez, Espainiako politika mailan. Usten duen argazkia da, nik uste dut argazki bat gobernu koalizioari inolako mesederik egiten ez diona. Ze badago kanpaina antolatu bat feminismoaren kontra, baina ere badago kanpaina antolatu bat Espainiar estatuan nolabait komunikatu nahi duena gobernu honek ez duela zilegitasunik. Eta behin eta berriro transmititu nahi dute zilegitasunik ez duela eta gainera gauzak oso modu txarrean egiten dituztela eta txapuzero gutxak direla, hori da behin eta berriro transmititzen den mezua. Eta azkenean alderdi sozialistak egin duen mugimendu honekin nik uste dut bazka ematen diola aitzulo mediatikoan behin eta berriro jarri duten marko horri, ez da, ipatu duzu, nola antolatu den, kontagailuen bidez, behin eta berriro gai hau lerroan jarri eta zarata sartuta eta bar, eta azkenean tresnak behar dira komunikatiboki ere markoak berrezartzeko, eta horretan agian ez asmatzearen ardura gobernuena bere osotasunean izango da, baina moduak topatu behar dira, ze azkenean honen ondorioak ez dira bakarrik lege honi dagozkionak, baizik eta ondorio batzuk, etorkizunean ere, eskumak eta muturreko eskumak dauzkatelako norabait alarma sortzeko eta komunikazioa lokazteko modu oso konkretuak, eta emaitzak ematen badizkiete, eta ez badira jartzen nolabaiteko horren aurkako esiak, hau ez da izango bakarrik kasu honetan ikusiko dugun zerbait, baizik eta etengabe baliatuko duten estrategia komunikatibo eta politiko bat izango da, benetan atarramentu bat eratzen diotelako.
Horrela izanik hemen utzi behar dugu konexioa estitzu, helduko diogu orain jarraia mota dituzun gako guztiei, beraz eskerrik asko eta hurrengora arte. Besarkadestu bat eta adi-adi jarraituko dute diozuena. Ondo izan. Zan, estitzu. Tira ez, egin dugu errepasoa apur bat, gai honek ekarri dituen, edo maigainan jarri dituen gako ez, izan ere, bat bada argia, nola eramango den aurrera lege honen erreforma bera. Bai, ezer baino lehen estitzu agurtu behar dut, berak ere agurtu gaitu eta justu gainera nire fakultate izan zen beretik hitz egin digu, uste dut. Eta gainera iruditu zait interbentzio sakona eta oso argia egin duela, ezta. Planteatu ditu nagusiki bi elementu. Lehenengo soili baiezkoa da baietza lege horren inguruan dagoen borroka lehia politiko handia, gobernu barruan, baina batez ere eskuinarekin, ezta. Eta modu paradogikoan PSOEk hartzen duen jarrera, lehen Macronena komentatu dugu, hemen PSOEk, Estatu Espainiarrean, gauza bera egiten du. Krisi badaukanean, begiratzen du eskuinera eta eskuin motorrera, eta nola esan, obeditu egiten du eskuinaren estrategia eta mesedetu egiten du. Nik uste akatz larria dela, ez ditzu berak esan duen bezala, ezta. Eta gero soilik baietza da baiezkoa, nik uste dut benetan hor berak ere esan du, nik uste ezker osoa eta indar progresista koroar nolabaiteko trampa dialektiko batean erori garela, ezta. Neure burua ere hor sartzen dut, naizta saiatu naizen kontrara egiten interbentzio batzutan, ezta, komunikabideetan, baina nik uste dut sarien lehuntzea eta batzuk gartzelatik atera dituztela eta guzti horrekin eskuina provokatu du gu nolabait esan jarrera punitibista horretan harrapatzea eta erori gara nik uste modu dorpean horretan, ze honen soluzioa ez da bat ere bide punitibistatik gartzela gehitzearekin da horrekin guztiarekin ez dator soluziorik, aldaketa kultural eta ideologiko sakon bat behar da. Da horretarako lan egin behar da beste arlo batzutan, ez gartzelatan horren beste, baizik eta beste arlo batzutan. Noski, egiten diren gauzak oso larria dira, ez da? La Marada famatuak egin zuena oso larria da. Behar bada zigora handiagoa merezi dute, bai. Baina ezin gara zentratu horretan. Nik uste dut ikusi behar dugula gehiago, adibidez lehen aipatu dugun zaintzaren inguruko gaiak eta aldaketa horiek sakon egin behar dira. Da lehen, Maialenek eman duen ideia bat beste greba bat proposatzen duen kasu honetan etxeetan, nik uste mugimendu feministak halako gaia seguru eztabaidatzen ditula eta proposamen batzuk egiten baditu hobesten duelako hildo bat izango da, ezta? Hor jaiaren arazoa ere badago hor, debate bat ikaragarria, arazoak eta debateak ez dira falta. Ni neuk uste dut gizonezkoei eskatu behar zaigula pausu bat aurrera ematea. Aurrera oso sakon arlo horretan ere, bai, batzu saiatzen gara, aspalditik pausu hori ematen. Eta horre zaintzaren arloan behar bada, arazorik handiena, zabalena, aurren zaintza badago, noski, da hor emakumeek ez dute erreza. Baina bai, nik ikusten dut, behintzat hemen inguruan, gizonezkoek, gizonezko aita gazteak, nolabait esan, umea zaintzen, da hori ikusten du gero eta gehiago. Hor pausu bat aurrera eman behar da, baina larriagoa da, larriagoa, zahartzen ari den gizarte batean, jente oso nagusi eta oso gaizorik dagoen jentearekin dagoen arazoa, zaintza arazoa. Ez da hor bai dagoela nik uste arazo larri bat. Ni neuk ezagutu dut etxean personalki, ia 100 urte bete arte euki genuen guraso bat etxean, ez da? Da horre planteatzen dituen kontuak dira oso larriak eta multiplea gainera. Kanpotik datozen emakumeak etorkinak askotan gehienetan, gehiengo absoluto batean etorkina dira, etxera horiek zaintzera, edota etxeko eze jarrera hartzen dugun, ez da? Hor gizonezkoak aurrera pausu bat eman behar dugu, da horretara deitu behar da, nik uste dut modu positiboan da eraikitzailean, ez da? Gizonezkoak implikazio asko handiagoa izatea zaintzan da horretarako oso ondo dago hemen egiten den eztabaida hau guztia publikoa nik ikusi dut eztabaida oso interesgarria. Bide batez aipatu nahiko nuke kazeta
iparraldeko komunikabidean, nik nuen askorik ezagutzen, da hemen ikusi dut, despliega handia eta gauza oso informazio ona atera duela, ez da? Beraz, berriak eta kasetak biak ere euskaraz informazio pila badakarte da oso ona, honetaz. Eta berriz ere iritsita, aurko kongresuko eztabaida horri Maialen, hemen berritasuna bazen legearen muina bera, eta legearen muina bera kontuan hartuta, eta aurrean nola atarako den ikusita hausnarketa duzu plazaratzeko. Ez ditu garaiko oso ondo esplikatu dau, eta klabe batzuk eman ditu, eta azkenian legearen bihotza ero oinarria ikutzen da. Hainbat politikariek esan dute Podemosetik la manadaren legera bueltauko garela honekin, eta hori beldur asko ematen dit, ze oso latza izan zen gertatu zana, eta zenmotako impunitit begitatea eta zenmotako lasaitasunez alan jokatzen zuten hainbat gizonek, eta nire ustez Alderdi Sozialistak ausarta izateko aukera bat izan zauen eta galdu dago orain. Eta, gaur debatea ikusiko dugu ez, eta azkenean ikusiko dugu, justo erreforma hau Vox, PP eta Ciudadanosekin egingo dauen ala ez. Nire ustez, ikusten da ez, ausarta izateko hastia heldu da, eta ez dute egingo, eta pena handiz ikusten dute ez, gero bai, sortzi emean, Carmen Calvo esan dau feministak, ezin ditu ez dela LGTBiko aldarrikapenak bere ganatu, eta niretako hori bai akatxoa da, zergatik ez, azkenean feminismoa lehen esan dudan bezala ez, leku guztietan dago, eta LGTBiko pertsonengan ere feminismoa oso garrantzitsua da, eta halako mezuak ez dau mesederik egiten ez bata eta ez besteari eta gutxiago Alderdi Sozialista eta gobernuari ez, nire ustez lege hau aurkeztu beharko zen gobernu honek lortu dauen gauza on eta ikaragarri bat bezala, eta azkenean eskumako diskurtsoak erosi dituzte eta atzera bota dute. Eta hori akats handi bat da. Eta aipatzen genuen hasiera batean Podemosek bere egin nahi zuen, baina hori ez, gobernuaren erreforma bat da, ez? Gainera, eta aipatu dituzu ez, translegea izan da tarteko, horri bilbide bat egin da, azken lege egintzaldi honetan, berdintasunarekin lotuta, eta bestelako argazki bat utziko du. Bai, noski, eta hor bazegoen aldaketa kultural sakon bat egiteko aukera, ondo esan du Maialenek aukera bat galdu dute, PSOEkoek, bereziki, gobernuan. Bazegoen horretan Irene Monterok behar bada akatzak izan ditu, baina Irene Monterok ordezkatu duen hildoa benetakoa zen. Esan dut hor aldaketa kultural sakon bat behar da proiektuan bai planteatzen zen konsentimentuaren puntu hori eta horretan zentratzea emakumeen autonomia eta emakumeen jokabidea aintzat hartu eta hori bihurtzea arau juridikoa, benetan aldaketa kultural sakon bazen, da gizonezko guztiek hortik aurrera eta erasotzaileek bereziki, edo erasotzeko proiektua zeukatenek, kontutan hartu behar zuten hori kontuz hemen emakumeak agintzen du bere gorputzean, bere jarreran, eta emakumeak baiezkoa esaten badu orduan bakarri da baietza eta bestela zigortua izango zara, gainera legeetatik eta arau berrietatik. Hor aldaketa kultural sakon bat zekarren. Eta PSOEk egin duena da ikaratu eta atzera egin da, eskuinari kaso egin dio. Hori hola da. Eta itzakia da, zigorrak ezin direla gutxitu. Importantea ez da zigorra, importantea da jarrera kultural hori aldatzea sakon. Zer niri gertatu zait, da esango dut, ez da, gertatu zait jendea bere bikotea erasotu duena modu larrian da nik topo egin du bere egin Gartzelan. Hemen, Basauriko Gartzelan adibidez, edo Talkalan, da beraiek hartzen indutenio abokatu bezala, behar zutelako laguntza ez, da horre konfiantza bat sortzen zuen. Da niri horietako batzuk esan didate, hemendik irteten izenean hiliko dut, nire bikotea hile egingo dut. Ze, ez dago eskubiderik txibatu egin zen, ez dakizer, da orduan, alako jarrerak ez badira sakon aldatzen, da kartzelak ikusten dugunez ez du hori aldatzen, aldatu behar dira lehenago arau argiekin emakumeari
ahuldundu eta boterea emanez, eta bihurtuz apur bat, da hori Podemosek eta Irene Monterok proiektuan baseukaten hori. Eta nik uste oroar benetako sektore feministak eta progresistak apoiatzen genuen hori. Eta hor PSOek nolabaiteko traizio bat egin du, traizio politiko bat egin du. Da hori salatu behar da, hori hola da. Bai, ez izan ere fokua jarri beharren zigorren horretan, jarri altzen edo gizarte eratzea zegoen, ez? 9 urte, 11 urte kartzelan pasatzeak bere horretan aldaketan dirik ez dakarrela pertsona batengan. Baina nire ustez eskumak hori aitzaki moduan erabili dago. Nire ustez eskumei esai asiola zenbat eta denbora egon kartzelan. Ze gero, azten die diskurtsuekin, ez? Bueno, igual bera, salaketa faltsuak existitzen diela, edo igual emakumeak, bueno, alakoak entzun ditugu, alako buloak. Bueno, Karmelokin bat nator, ez? Nire ustez hemen, bueno, alako lege bat existitzea gizonei eta ni, bueno, justo azte buru honetan egon naz Madrilen eta hainbat diskurtso antifeminista entzun ditut, bai, baina esaten duten ez? Bueno, ontsa ezin die emakumeak ikutu, ontsa ezin zare urten ligatzera. Ba, eskerrak, holan ligatzen baduzu, eskerrak, holako lege bat sortu dutela, ba, alakorik ez egiteko, ez? Eta eurek esaten dute, ez? Badaz, gizo matxista batzuk, matxistak dienak eta holan asaltzen diela euren burua, eta esaten dutela, ba, ontxe, ja, ezin dugu liga, ezin dugu ezin, ba, bueno, ba, eskerrak, ez? Eskerrak, eta hori azkenean lege bate, ba, alako gauzak, ba, bestean, niretako oso garrantzitsua da, ez? Ba, jarrerak aldatzeko. Eta, bueno, etorkizunean gazteak, eta esain gazteak, ez? Gizonak edo erasotzaileak euren, bueno, euren ez dakit jasatzeko egoera edo euren, bueno, irteteko egoera edo emakumeekin erlazionatzeko egoera aldatzen badute, ba, oso albiste ona da, ez? Halako gauzak aldatzea beharrezkoak direlako. Eta lehen aipatu dugu nola gaurkoan, ez, emakumeekin lotutako, bueno, eztabaida bakarretzen hau kongresukoa, izan ere, enpresa handietako eta eremu publikoko erabakigunetan emakumeen eta gizonen presentzia parekidea bez, bermatzeko, bueno, legea bera ez martxan jartzea, proposatu zuen, bueno, edo iragarri zuen behintzat Pedro Sánchezek aurreko larunbatean oker ez banail, baditugu bere adierazpenak horrekin lotuta eta helduko diogu horri. La mitad de la sociedad, la mitad del poder político y la mitad del poder económico tiene que ser de las mujeres. Y habrá gente que le parezca grave, incluso absolutamente desproporcionado, pero a nosotros nos parece simple y llanamente de justicia. De justicia. Vamos a aprobar en primer lugar listas cremallera en la ley electoral. Vamos a aprobar la paridad en el Consejo de Ministros y de Ministras del Gobierno de España. Vamos a aprobar la paridad también en los consejos de administración de las grandes empresas en nuestro país. Vamos a aprobar la paridad en las juntas de gobierno de los colegios profesionales. Y vamos a aprobar también la paridad en los jurados de reconocimiento público a las personalidades, para que no pase lo que le pasa a la vicepresidenta primera, Nadia Calviño, que cada vez que va a dar un premio a algún economista, sea hombre o mujer, el jurado solamente son hombres. Bueno, ez da hemen PSOEren eta Sánchez Espainiako presidentearen proposamena, Podemoseri antza ez zaio askorik gustatu hau, ez, agian da liskarraren jarraipen bat, edo nola iristen dizue zuek honi? Behar bada bai, ez, nire ustez, bueno, paritatea edo berdintasuna egotea bai politikan, bai enpresagintzan, eta, bueno, sektore guztietan oso garrantzitsua da, ez, eta Euskal Herrian egia da, zuzendaritzaren 40% bakarrik emakumeak diela, ez, eta askotan enpresa horiek emakumeak jartzen dituzte, ba, euren, bueno, irudia garbitzeko, ez, edo era feminista batean asaltzeko, baina azkenean agintzen dituztenak gizonak dira, ez, eta hori, bueno, bebai aldatu beharko litzateke eta bai sektore guztietan, ez bakarrik enpresagintza munduan. Adibidez, Euskal Herrian 1300 inguru zuhiltzaile daude eta bakarrik 36 emakume dira. Ez da emakumeak eta gainera ez da espero emakumeak justo sektore horietan, ez? Eraikuntzan ere oso gutxi daz.
Nire ustez, aldaketa hortan dabil, ez egotea bakarrik emakume eta gizonen lanak, baizik eta danok lan berdina edo berbera egiteko aukera izatea, ez? Eta lege horiekin, hau sustatzen bada niretako albiste hona da, ez? Baina ikusi beharko da, ez? Egia baden, justo emakume baten berdintasuna bultzatzeko baldin bada, edo ez emakume baten erabilera. Hau da, politikariek emakumeak listaetan jarri, hauteskundeak irabazteko, eta ez benetan emakume horrek potentziala daukolako, segurazki daukola, ez? Baina ez erabiltzeko emakumeak, baizik eta emakumeen berdintasuna benetan sustatzea. Ez hemen proposatzen da zuzendaritzetan 40% presentzia emakumeena. Bai, nik uste zentzu honean doala. Dirudin ez bihar Ministro Kontseiluan nahi dute halako lege proiektu bat atera zentzu horretan, eta dudarik gabe hori zentzu norabide honean doa. Baina lehen esan dugun bezala arlo hauetan ere aldaketa kultural bat gertatu behar da. Zergatik dio da hau. Egin dira azterketak egunotan, da oso interesgarria da sakon aztertzea, arloan ze gertatzen den, ez da, lan arloetan ze gertatzen den, da ikusi da, oraindik orain, emakumeen presentzia asko saltuagoa da, eta inkluso hegemonikoa da, zaintzarekin lotutako sektore konkretu batzutan, ez da, erizantza edota irakaskuntza. Orduan, eta aldiz, emakume beraiek ere batzutan mugatu egiten dute joera, beste ingeniaritza edo halako arloetan presentzia handiagoa izateko. Ez da, Bilbon hori klasiko bat izan da, ingeniari eskola oso prestigiotsua izan da, baina oso emakume gutxi hurbildu dira historian zehar horretara, ez da. Hor aldaketa kulturala nik uste sektore guztietan gertatu behar dela, eta garrantzitsua dela, emakume beraiek ere ikustea, arloiek oso boteretsua bihurtzen direla gero, ingenieritzak egundoko indar soziala dauka eta boterea dauka, ez da, enpresa handiekin lotzen delako askotan, eta hor nik uste iniziatiba hartzea ere oso interesgarria dela. Edo beste arlo batzutan aurreatu da, nik unibertsitatean igarri dut, baina beti izaten da, edo ia beti izaten da emakumeen kasuan, asko handiagoa presentzia alako nolabaiteko zaintzari lotutako arloetan, ez da. Badago zer aurreratu, nik uste horretan. Baina alako neurriak, nik uste dut presentzia parekidea inposatzeko zailena izango da gainera enpresa pribatutan. Ze hor beti pintzen dira aitzakiak, ez da makina erreminteako ordezkari bat entzunen irratian atzo, eta beti jartzen ziren aitzakiak. Kezi eta besteak, kezi emakumeak ez dute biderik egiten honetarako, eta ez dakit nik uste dut sektore pribatutan nahiko aurriritziak daude oraindik eta aurriritzi zaharrak emakumekiko, ez da. Bai, ez, eta horrekin lotuta gainera ikusi beharra dago, ez, aurrera atera ezkero zer rekorrido duen, ez, izan ere, berriako artikulo baten agertu zen, nola, Nafarroako enpresen 60% ez, berdintasun planak ez diren ezarri, eta bada derrigortasuna ere, ez, enpresa mota batzuetan horriek jartzeko beraz, nahiz eta gero, eta esaten zenuena, ez, arlo pribatu mereziki saiagoa izaten dela alakoak aurrera ateratzea, ez, eta baina gero ikusten dugu beste lege batzuen kasuan ez dela bermatzen beteko denik. Bai, gainera, El Diarion atera dugu, ez, Alabako sektore agrario batek, ez, diru laguntzak jaso ditu, 80.000 euroko diru laguntzak, eta euren berdintasun plana, Eusko Alderdiak barkatu, jartzen dituen, Euskal Gobernuak barkatu, jartzen dituen normatiba batzuk, non berdintasun plan badago eta bete behar da, hori ez dute betetzen, eta hala ere diru laguntza jaso dituzte, ez? Egia da, legeak betetzekoak dira, eta batzutan sektore pribatuan hori pasetan da, ez? Dirua daukogunez, halako gauzak, ez ditugu betetzen, eta hori akatxelarria da, ez? Eta badaz, bebai hori, Carmelok esan dagoen moduan, makina herramientako hainbat sektore eta metal inguruan oso zaila dela emakume bat ikustea, bai langileen artean eta baita zuzendaritzaren artean ere, ez? Eta nire ustez importantia izango litzateke ez bakarrik emakumeak sektore maskulinizatuetan sartzea, baizik eta ere gizonak sektore, zaintza sektoretan, ez?
irakaskuntzan eta halako normalean edo historialki emakumeak izan dien edo emakumetzako izan dien sektoretan ere gizonak egotia, ez? Aldiz, esan behar du konpensatzeko lehen esandako ez da, nik oso modu positiboan konstatatu dela arlo batzutan, da oso garrantzia handiko arloetan dira, fizikan, kimikan, zientzian oroar, emakume benetan eluiar baten edota zientzi laborategi konkretu batzutan, Euskal Herrian emakumeek eman dituzten aurrerapausoak dira benetan txalogarriak. Fisika kuantikoa bezalako arloetan eta punta-puntan dauden ikerketa arloetan, arlo hoietan behintzat emakumeen presentzia benetan kualitatiboa eta oso aipagarria gertatzen ari da Euskal Herrian, nik uste dut hori ere esan behar dela eta aipatu behar dela. Aukera ematen bazaie, emakumeak gizonen berdina edo gehiago egin dezakete ez, eta azkenean... Ematen bazaie eta hartzen badute, gauza biak, ulertzen duzu, hartzen badute ere iniziatiba, Bai, baina aukera egoten bada, seguro hartuko dutela. Azkenean referente falta hori pasetan da, ez? Baina lehen esan dudana ingenieritza talako sektoretan, ez da nik uste dut jarrera proaktiboa izan behar dutela emakume beraiek ere. Ez, ikusiko dugu ea zer dakarren biharko egunak ere, eztabaida luzea badatorrez martxoaren 8an, eta emakumeen eskubideen bueltakoak luzerako ematen baitute, beraz iritziko diogu bestaten honi berriz ere, eskerrik asko bioi, gaur gurean izatearren, eta laster eguneko albistekin utziko zaituztegu.